patioen erabilera bermatzeko proiektu bat. Interesante dutu iata. Eguna. Segiten donik hemen. Segiten dugu guk hemen. Zuruz gehienok esperientzia luzedun irakasleak zarete, formakuntza zabaldunak. Hala, okazuen ni, baino zabala bat zirazki. Baina gu hona etorri gara orkestera gure proiektua sinesten dugulako gure proiektuan da, ezta? Funtziona ez egiten dau, eta defendatzera gara, bueno, orkestera. Berez ez da ezer barri, ez dugu ezer asmatu. Gertatzen dena da guk baeko guzela balitza berezi batzuk. Bat, proiektua idatzita da, azalduko gero zeratik. Bi, eskola oso handia gara. Bederatzireun ikasle, guztire, lehen hezkuntzan, 500 jartzen ditugu martxan eguneko. Eta, bueno, nik uste hori badauzka bere alde honak, baina antolatzerako orduan, ba, handikatu da, orduan. Ea, zio zer, balio barri soltatzen jatzuen gero zuok, moldatuko zue zuonera. Bueno, zer puñeta ditugu, zertan aritzen gara. Vale, hor, eskerretara ikusten duzuen krokiz, simple horretan ikusten da, orain hiru urte, zehiru urte dira ja, hasi aurretik, ikasturte hasi eran gure patioaren antolamentuaren, argazki bat edo, ez? Eta hor ikusten duzuen moduen, gitxi gora bera, gainera, benetako patioaren bat dator, futbola, zauen horretien. Eta futbolean, aritzen ziren, gehien bat, mutik. Horren zergatia eta zitze egin dezakegu luz eta sakon, baina, bueno, ez da igual egun foroa. Kontua da, espazioaren zati handiena okupatzen zutela, ba, dozena terdi, dozena pare bat, mutilek. Txandaka jolazten zuten, eren gau, ba, estenetan txikiek, behar marritzen atan igual nagusi hauek, baina, kontua zen, 500 ikasleetako eskola baten patioan, espazioaren zati handi bat erabiltzen zutela, dozena pare bat mutilek, gehien bat. Zaskibaloia behar zegoen, eta gero aparte, aterpean, hor eskerretan goian, bestelako jolasak. Paloidunak sarri asko. Ze materialak etxerik ekartzen zituzten, nopera nahi zuen, agutxi gora bera, basalden arau batzuk, baina guan. Eta askotan ekartzen zituzten baloia. Ze gertatzen zen? Ba, beste inkluan zeuden espazio horre zidualoietan, moldatu behar zirela, ba, igual, laurun umetik gora. Futbolea jolazten ez duten friki behik, ez? Zer egin genuen guk? Eta zertan gabiltza gaur egun ben? Honetan, eskumako eskema hau jorratzen, hau lan. Futbola ez da desagertu. Ze... Nik berez bolazten dut futbolea. Eta guztoko hori. Baina, egin duguna da, dagoen, edo daukan, publikoarekiko akordeagoa dan edo doan espazio batera mudak. Futbola saskibaloia eta baloidun beste jolaz batzuk ere badaukat espazioa gurean. Baina, egin dugu, izkabat, toki konsolidatuago baten jarri. Eta beste espazio guzti horretan, egin duguna da, bestelako jolaz batzuk atera eta jolazteko aukera eman. Bai? Zer ikusten da ez? Bai. Bale, zeintzuk dira antolamendu aldaketan nagusiak horrela, labur esan da. Bale, lehenengoa. Material guztiak eskolak jarriko ditu. Eskolak eskaintzen ez duena, etxetik ikarri daiteke. Zein gogoak, kromoak, eta barta beste ere, hartzen ditu, osea, usten diegu mei. Baina bestelako material guztiak, eskolak jartzen ditu. Bale? Eta hor zartzen gara du, gorputz eskuntzako espezialistak. Bere ez hau, izketa ditxo hau, ez litzateke bakarrik izan beharko gorputz eskuntzako espezialistentzat, ez egitea bestelako, ni berez, proiektua zizanean, ni tutore, ni. Eta proiektua aurrera dara maten gehienak, irakasleak, tutoreak dira. Naiz da, arduradun gugaren, berez, gure espazioa erabiltzen delako, gure materialak erabiltzen direlako, baina, bueno, zabaldu lehike, txau eskolako proiektua, bai? Bale, bosgarren eta zigarren mailako ikasle voluntarioek taldeka atera, zaindu eta gordetze dituzte materialak.
Eta dinot, voluntariak, ze horrela dira. Gelaz-gela pasatzen gara, bueno, gure alde dagoen gauzetariko bat da, daudela lau eta bost lerro, laugarren eta bosgarren maietan. Beraz, bolondresak voluntariak lortzeko, bauka hor, ez, jende asko. Urtea guztian zehar, voluntariak lortu, antolatu, azalduko du bezkak ero zelan egin dugu, baina badalkago jende pilo bat. Zuonean igual, hasi altzarea bera gotik, laugarren maiatik, zarretan, zeigarren maiako egin baino beto bingo luke. Bueno, bere egin dira matireak ateratzen dituzte, bere egin txaleko txekin, banandu, zaindu, eta gero batu egiten dituzte. Taldeka, txantak, bale? Baleo jolasak, lehenko krokizan agertu den bezala, bat joan espazio handiena, erdia edo gutxi gora bera okupatzen zuten, eta zentrara gainera, zer erdian, zegoen. Okupatzetik, konsolidatuta dagoen beste, bueno, bastaz baten dagoen espazioet okupatzera pasatu dira, laurdena edo. Patioaren beste esati handi bat, erdia edo, bestelako materialekin, sokak, gomak, ustaiak, bueno, ez dakit dago, jauzgailua, benetik, pinponak, badminton, dianak, bueno, benetik daukagu. Hoiekin okupatzen da, eta badago, materialek gabeko gune libreak ere badaude, bai? Eta ez dira residualak, ose, ez dira, hau de txoko nahiko gozo batzuk, bestelako gauzetara jolazteko bebaik. Bale, zeitzut dira gure zutabe, ondo, ez. Jolaz ezberdin eta jolazteko aukera berdintasuna bermatzea. Izan be, gure proiektuaren izenean berdintasunera, berdintasuna lortzeko, asmoa daukagula esaten dugu. Osea, ze, lehen, egia zen, egia da, argazki bat edatzen bat zenuen, patioaren auspazio handi bat okupatzen zutela mutilek, baina hori baino gehiago egiten ari gara askotan igual, guk aurre ikusi eta beste batzukan aurre ikusi gabe, gabiz, material batzuei genero etiketak kentzen, sokei, ustaiei, gomei, batzutan montatzen ditugu guk dinamikak, beraiek sartzeko, eta beste batzutan egiten dute modu, ustakit, espontanea bat. Lehen ez eukaten duen material hori, ez zuten hartzen. Bai? Bale, ikasleek patioan antolamenduan parte hartzeko aukerak eskaintzea. Gaizka gero erakutziko dizue, ikasleek badaukate patioa baloratzeko eta hobetzeko proposamenak egiteko aukera. Urtero pasatzen zaizkie inkesta bat edo bi. Eta beraien aburua kontutan izaten da gero, zer sartu, zer atera, nondik nora pasatu gauzak eta bat eta beste. Beraz, pero bueno, bere entzal, zer ikusten dute, tu, nik hau jarrera eta ekarri egin dute. Bai? Ikasle nagusi zein gazten, ardurak emanez eta eskubideak emartuz, heltze prozesuan urratxak ematen laguntzea. Bueno, ez dago esan beharrik, klar, ikasle ardura dunak, buskaren eta zigarren mailak ikasle egintzat oso aberazgarria dela. Berek hartzen dutelako ardura, bai? Eta horrek, dakarrena ez dizu eta jartu behar. Gelan, txakela adin talde ezberdinetako umei elkarren gana urritzeko aukerak areagotzen dira. Lehen, hartzen zuten baloi bat, gelako baloia, venga, bat dira. Gaur egun nahaste handiagoa da, eta hori egun erikusten dugu. Eta gero jolaztearen garrantzia aldarrik hartzen da. Ba, patio egin batien zaiolako bestelako, joder, jundia, bestelako bizua, bai? Bueno, astapenak zintzutik izan ziren, gu hau egitera dutxatugu gintuen arrazoiak. Azteko, hori, ikusten genuelako patioaren espazio horik handiena erabiltzen zutela, dozena pare bat pertsonek. Eta gero, horretaz aparte bat daude, bestelako arrazoak, bai. Osa, irakasleak klaustroan plazaratzen zituztenak, eta ez direla horren ez egin. Baloiekin, ematen zizkieten kolpeak bai beraiei, bai unen txikiagoei, estoanak, zela arrozko baloiak erabiltzen zituzten, bola zegoen patioaren erdi-erdia, ateak zituzten, osa zegoen flujoaren erdi-erdia, din bidean ba hoi! Egun edo zuten problema, arazoak horrek, bai? Baloikadekin. Eta gero, ba, bueno, azaldu ditu da bestelako motiboek bultzatuta hasi ginen. Kronograma zein izan zen. Bale, orain hiru urte hasi zen hau, bai? 2014an hasi zen, ziginen ikasturtea ziginen hasierako planteamendu horrekin,
Eta ja klaustora hasi ziren eztabaidak honen ganean, baloia bai, baloia ez, nola egin, ta. Eta hemen ez dagoen irakasle batek, zenik hau ez dut armatu, hau ekarri zuen Arkaitzek, gurera, gure ziklora ekarri zuen, oie, beste eskola baten egiten dugu esperientzia hau, hasi ginen, astape batzuk egin genituen, irakas, ose, ikasle nagusi batzuk ateratzen zituzten materiara, guk egin duguna da, hori garatu, perfekzionatu, findu, zakit, garrantzia eman, hori da guk egin duguna, dugu eskola armatu. Orduan, ekarri zuen gure ziklora, gure zikloan ez da behatu genuen, oskoi behia hona iruditu zintzaigua, eta klaustroa eraman genuen, klaustroak denek ez zuten baitzik esan. Batzuk isildu ziren, betik egiten duten bezala, eta bataren bat ausartu zen, ez ez esaten beba, ze pinturrak sortzen dira. Ose, gertatuko da, hau izango da, bua, oso zaila da, baina, bueno, antza onartu zen, hasi ginen, proiektu bidatzi barik, gorputz hezkuntzan euskal material, bueno, euskaten materiala gateratzen, sartzen, tal, pin, pan, no seke, bien, zer gertatzen da? Urrenko urtera begira, zuzendariak esan zegoen, bueno, udaletxeak, hau, eskolaren espazio, udaletxean espazio denez, diru laguntzak ematen ditu proiektuak aurkeztuz gero. Zer egin genuen proiektu bidatzi, diru laguntzak urteko. Horrela izan zen, baina? Berez, 800 euroko aurrekontua dekogu. 500 ikasle bentzat. Euro terdi ikasleko urte osorako. Euro terdi ikasleko urte osoko jolastor duetara. Ez da garestia ez. Eta, bueno, ba hori, idatzi genuen proiektua, eta ja, ba, gauza fintzen joan gara, eta urte, bezkan hartu ardura, eta berak gara, vamos, lehar, borda. Bideko arazoak zintzun dira, gurean, arazo oso handia da espazioa. Ez bakarrik patioko espazioa oso, bueno, dauzkagun uneko kurbaretzat oso txikia da. Gauzak materia gordetzeko eta arazo dago, gero argazki baten ikusiko dozuen, esan. Komun baten gordetzen ditugu oso. Bai, komun bat, elbarren duen komun bat, dagoan, eta antxe gordetzen dugu, ze funtzionatzen du jendeak jarraitu nahi du kontuarekin, baina ez daukagu azpiegiturarik. Eta gero, ba, txestelako arazo batzuk, ba, oia, hasi eran berriak ginen, eta ez dakizu oso ondo zelan egin, eta jendea igual ez dakit, galtzen apur bat, eta bestelako, bueno, kontu batzuk ere sortu dira, baina orokorrean, atzo, harinen bertan, pasatu benduen irakasleen artean de inkesta bat, eta jendea, edo ez da usartzen esaten, edo oso parte, bueno, ikusten zaio, posizio hori, mobidamen. Eta orain, gaizkak, pasatuko dizue, urtero, osea, urte baten zer egiten da, zein dana kola bat, bale? Bueno, a ver, kurtza hasiera, mani heldu nintzen zipriñera, aurten egonaz, aurten hasiera, eta heldu nintzenean, ba, klaro, bapatean, bost, izabaztan, orain arte nik eraman dut proiektua, baina, bueno, aurten gustatuko litzaiake, ba, burbala garatzea, beste baten gan pizu hau edo beste batek ere batea eta super ez dago zinateke bueno, ziren eta kizu zer, zer dan, eskola esagutzen den amarr urte egon nintzen oza, orain den amarr urte egon izan nintzelako baina beste dik ez eta horren zen, bueno, ba bai gero bera arduratu zan dana apur batea esatzean ba nola funtzionatzen zuen, gutxi gura bera eta dik eta horren, ba, nik asatuko dutzen gauren bigarren jasen ez, ba, izango da kurtzan zehar zer egin behar den edo zer egiten dugun guk gutxi gura bera. Orduan, azken garen gara, hazi eran, ba, bueno, dano dokago eskola guztietan dago, ba, patioa arautu eta arautegi bat dago patioan, ze irakarleek ze esparru zaindu behar duten, ikarleak non dinora ibili daitezke, ze komun erabili behar diren, eta horrek hau, ba, futbolaren esan duen bezala, ze esparzietan jolazten den, eta guzti hori. Ba, hor txertatu behar guk, ba, patioko jolazen proiektua. Claro, orduan bat etorri behar dira pizka bat, ba, zer den arauak, eta ba, guk txertatutako arau berriak, jolazekiko arauak, ba, hor barruan daude, gero ikusiko ditugu moduan, edo azaltuko dituan. Ba. Gero, bat, dena azten da, ba, kurtza azien, nintzen garen edo, egumaik ez daude nion edo, ba, materialak berri ikusten. Baina, ze material, nola beratu zen horrek urteko eta guzti hori, zer berriztu behar da, eta guzti hori. Egiten da, zirako material zerrin da, eta eskaera egiten da. Esan behar daukagu, ba, bi eskaera egiten ditugula, bat irailean, gutxura ero, sartzeko materialak eta hori kurtza azteko, eta gero, ba, urtari hau txaian edo lan, ba, behiratzen da, eta ber, zer bukatu da, zer apurtu da, zer, klar, azkenean, nahiz eta erabiltzen ona, eta nik egia esan behar dut, ez nuen espero, uste nik aldearen aurrean,
hain jarrera ona izaten materialen aurrean, eta zaindu dituzte benetan, eta bigarren eskaera egin nuenean, sobratu da, bueno, sobratu ez, ez dugu erabili behar izan, asko zaindu dituztelako materialak, eta horren urterako, ba, badauzkagu material batzuk hor gordeta biztegian. Eta da, ba, hori batzen da, bueno, material eskaera, ba, nire eskaera, baina ez dugu zertuko zer ez. Hori, hau gero, ba, idosabak edo, zintzikatzeko duzu, egin lasaiago, ba, ikusteko, zertako, zer ez. Hori ikusten zuen, da, horren da hiru egiten dut aurrekontu bat lehenengoa, eta, bueno, bigarren eskaera bat, bosten da berroita marrekoa. Horren, ikaz, dirutza da, baina esan duena, eskola oso handia da. Gero, irakazen parteko txandak egiten dira. Bada da, ba, bost, zei, izazpi irakazle, parte zaintzan daudenak, eta horietareko bat arduratzen da, bateko jolasen proiektua, ba, kurbat behatzeaz, eta txirrina jotzen duenean behera materialera jatzen da, ja ordurako ba, orten banik lagundu dut eta egun dut ez izan nahi, ba, kurba materialak ateratzen ba, laguntzeko tari, baina beraiek egoten dira Bolondresekin, eta gero patian dauden bitartean, ba, sortatzen bada lan iztirun bat, edo zerbait kontu behar bada, edo orokorren ez da gertatu izan, eta egia da oso emaitzadak izan ditutela. Egiten da, jolazkatuko, beti jartzen dugu, ba, egunero, bi irakasle, bueno, bi irakasle bat da arduraduna, eta irakasle horrek, ba, izango balu bileraren bat, edo bajan dago, edo medikoa dauka edo, ba, bere ordezko arduratuko ditzateke horretaz. Hori irakasleen aldetik. Gero, ikasle arduradunak, berak esan duen bezala, ba, kurtu hasieran Bolondresak eskatzen dira, orokorren eta aurten hirugarren ziklo, ma, bogarren zegarren maila, egon dira zazpi geletatik, ba, lau geletan edo, denak aurkeozten dira, eta beste geletan, ba, hiru lau denak edo. Eta beraik ere, ja, lagarren mailatik edo, hasi zerien ez proiektarekin, ja, zautzen dut eta gogoa dauzkate parte hartzeko. Eta hori egiten da, urte osoko, horretzen dut gela, eta gela gela ganatzen da, bogarren eta zegarren dakoi, olako tabla bat, ba, bakoitzari nostro katuko zeio, eta data jartzen da, ja, urte osokoa eginda dago. Ikarrekin gauza berdina, titularra eta ordezkoa. Eta, bale, aizea eritokatzen bat zeio, eta aizea ez da etorri gau, ba, izuen dagoelako, ba, bere ordezkoak hartzen du ardura. Hale, gero hau kurtzan zara aldaketa bat egon da, gero azaltuko duena, baina, gero ikarra ardura nintzenek, asterokoa. Claro, asterretan tokatzen zaio, zeiko talde bati, ordean etortzen dira, eta bere ikor dauzkate, ba, polta batzu, ba, puntualtasunez etortzea, txoko dagokien txokoko materialak ateratzea, material bako itza bere esparroan jolazten den begiratu, bestela lekuzkan po dagoenari esan, edo pentsara egiten badu norbaitik, ba, gogoan erazti apur bat, ardura dugun, ardura izatea, edo. Eta gero, ba, materialak ordenatu, peta erantzi, eta bere pitzatan sartu hori bukaeran, errekrea, bueno, bukatu, jolazordan bukatu, baina borre minuturen hau irakazak txistua jotzen du. Ordan, nume guztiak badakitea, materialak kutsatara eraman behar dituztela, eta ardura honek barru eraman behitu. Kutsaka dauzkagu antolatuta, nire txokoka zer dugu edoen antolatuta, baina urtina kutsa jarri ditugu. Eta kutsa bakoitzan, ba, zer dagoen, horrein ikusten da, ba, txokoa, zer txoko den, nore, ze egune daukion, nore eraman behar dute. Eta euria egiten zer horretatzen da, euria egiten duen zer horretatzen da, ba, patioa, klar, badena guztita dagoen, bedartza guztita dagoen, ba, kiroldegi barroan, bueno, estalitako esparroan jolazten da, orduan, baloiak desagertzen dira, eta bai gauza batzuk bateratzen dira. Sokak, zankoak, ustaiak, parakaerasa, eta beste jolak batzuk ateratzen dira euria egiten duenen, baina baloiko gauzak eta zi bakarri dut, bat dira ateratzen, edo jontoiko gauzak bat dira ateratzen, gau, bosten pertsona dalde, hor, bueno, bosten pertsona maila bat izan ezik, euria egiten duenean, beste esparro batetara bajatzen direla, eta kutsa berez bat dago, euria egiten duenean, hirugarren edo laugarren mailakoek kutsa hori behera eramatzeko. Hortxe gara, bueno, bere ikusiko ditu zer zeforatu dut. Eta nire esan dudana, ordezkoak, hasieran, ba, bakarrik ziren titularra falta zenerako. Bukaeran ja, aurten, material gehiago jarri dugunez. Badmintoneko saleak ere jarri dira. Pinponeko maia hundi bat jarri da. Ja, material asko atera behar zenez, ordezko gara guntzen dut ere, ateratzen eta sartzen. Eta gero, patioko ardura, petundunak izan, titularra. Patiko jolazak, bueno, hau azkar azkar patatuko dut, bale, nengo kasan ze jolaz dago zan. Eta beti kutsa guztietan daude hauek, ba, umeek ere bizuaki lehenengo gegarren mailakoak, gegarren mailakoak, orain di berria dire, bak, eta ohitura hartu arte, ba, bizuaki ere, ba, jakitiko ze kutsatan sartu behar dute materiala, eta hori oso ondo respetatzen dute. Laugarren kasan zibak, gorgarren kasan pilotak, zeigarren kasan gomak, zestak, dianak, ez dut pilotak, ping-pong maiak ere dut dago,
Eta petoak, bueno, petoak da kutsa bat dagoelako, petoak sartzeko eta tiratzeko. Eta lehen aipatu dudan, euria egiten duenean, bigarren zikloko kutsa. Hor materiala bat dudala. Gero, zitrineko patiko jala zen, proiektaren arautegi bat dago, lehen ez dugu bezala. Hau da mapan, nola dagoen gaur egon entalatuta. Ze esparru daukan bakoitza, ba, nik uste duzu futbola, futbolerak esan behar dugu bi portelea besterik ez dauzkatela erabiltzeko. Eskubaleko ere zautiketak eta lantzeko ba, bi portelea erabiltzen dira, zinetakoak. Eta saskibaloian ere ba, bi saskira daude. Gainontzeko guztia, ba, beste jola guztietarako erabiltzen da. Gero bizarki ikusiko duzu arraski batzuen bitarte, ba, erreka batetako gero bena bat gotin dira, hau banatzen zaila kurtsatzen, geletan tutorekin irakurtzen dute, eta ja gehienek eta asko ja esagutzen duten. Eta hemen bai dolan berezia ipatzeko, badago zila patu dugu, zagarren manokan ardura izaten dela, eta guzerit, hor azpimarratuta dagoen zerrenda beltza. Zerrenda beltza, ba, ikasle guztien zerrenda, lehenengo mailatik zagarren mailar arte, eta, ba, hombre, zerbait, larria, bertatu gero, ba, arduradunek, edo patian dagoen arduradunari, edo niri proiektuko arduradunari, ikasturte horretan nahi zela edo, ba, komentatzen didate, zeretzen dira, hasiera batean, beraien bitartekari lan egiten, ja, la, oso larria bada, edo, ba, orduan, ja, gurekin edekarlerekin konpontzen da, eta, segun eta baloratzen dena egin duena, edo zer gertatu den, ba, zerrenda beltzera, ba, zerrenda beltzean egotea, zer esan edo, ba, bost egunetan zan gutxi gora bera, gero, kasuaren, horretasunaren arabera, fleksibleagoak izaten gara. Ez da izan beharrezkoa, hauten oso jende gutxi edo, ia inor. Zuriz bukatu duzu. Bai, bai, oza, ez da, egotzen ondo nahoz askorik. Eta bost egunetan bai zin dute jolastu patioko jolasekin. Bai patioa joan, patioan jolastu, lagunekin egon, baina patioko materialak ezin izango dituzte. Gero, txandak, gauza atzu ja berez, lehen aipatu dudan, patioko, bueno, arautegian baseren aratuta, adibidez futbola, ba, lehenengo zikoa egun bat, egun zito bigarren, bueno, igarren laboramendak beste egun bat, eta aztaztenetan bost eta zigarren maia. Oste horretan, denak batera jolastu dezakete, bi porteria dietan, baina, istinurik sortzen ez den bitata. Zik esan, hauten, ni egon egin egunetan aztaztetan, ez da egon inorako jolastu dit. Eta aztiraretan izaten da, baberik gabeko aguna. Apur bat, ba, beti futbolan ditzen diren gero, ba, bitxatuko petxarako. Gero gurpila edo zesta da, hori txitzaunetan dagoen gurpiltza bat edo, hori ja aurretik ere ablaututa zegoen. Baina lehen aipatu duen aurtsi, inkesta bat pasatzen zeie, orten bizarrian pasatu zitzaien inkesta, eta gau, txikiak esaten duzten, ba, zerkate laukerari frontoian ibiltzeko, edo pinkunean jolasteko, edo erdekin zerekin jolasteko. Beti nagusiak aberratzen zirilako eta partatzen. Hora pixka bat arautu dugu. Ara bai eta adibidez frontoian. Baita ere banatu dugu, hiru egun zaiztara jolazteko eta bi egun eskupilotara jolazteko. Apur bat, ba, bi kirolak edo, ba, mutxatzeko. Gauza eta pinpon maietan adibidez, ziklo horretxek edo dauka egun bat, oza, mai bat, baina ez da, libre baldin badago, besteak ere jolaztu esakete. Baina preferentzia edo daukate, ba, dago kioa ziklo horretxek edo. Dago horretan lehenu bilaren, garen, burutxoa garrinez, ba, bueno, mantentzeko zatik eta bi. Balgeza, badmintonen ere, ba, sareak jarri ziren, dekatroneko sare zintroiek, eta egunero ateratzen dira, sartzen dira, eta ez dira apurtu, dago bost dira ikutan egon dira, eta oso ondo zen dituzte. Eta ere, gero, ba, lara zio inkesta, zintzik jaipatu duen moduan, ba, inkesta pasatzen zaiztie, eta hemen dago ba, ikarlei pasatzen zaien inkesta, galdetzen zaila zer izan duten gustokoen, zer ez, zertzara jolazten duten, zein ikusten bada, jorki ez dela jolazten ja ez dela erabiltzen bat erabar, ba, horren truke ba egian berri zartzeko beste ideiaren bat edo ba sartzeko. Bere ideiak emun dituzte, zertzara jolazten eriko zen duke jolazatian, ordan? Bueno, igual azkar pasatzen ari den zer, hasi egiten ari zetzen ari. Dena den erdia, kero pasatu beste izu. Eta irakaleen balorazioa edo horretzorren balorazioa. Oso positiboa, ni bintzat oso positiboa egiten nintzen atzo eskolatik. Ze ikusi duten bai irakaleekin dako balorazioak. Bintzat oso positiboak, proiektarekin jarraitzeko gogoekin. Eta bereie batek jarri zen adibidez, ni segurazki gehiago emanan duela, baina oso positiboa eta prenago jarraitzeko. Eta ikusten da gogo bat dagoela. Urren gorteetarako berkuntza proposanera, hemen bini konotziko ez diriz. Zeo bera kontratzen duen baino behar ni aurten barkoa berria izan nahi zen eta ez dut asko kontratu eta apur bat flojo geratu da
baina urrengo urteko proposamena izango litzateke erronka, zapelketak edo erronka. Igaz egin edituen modu apurret, hasi ginen bateriala banandu beharrean buratu zitzaigu noi, ez egaitik ez, materiala beraiei lortzeko erronka bat planteatu. Baloi, saskibaloi baloi bat lortzeko erronka bat. Egin genuen izan zen, bueno, gela guztietatik pasatu, eta planteatu. A ber, ez daki zein egunetan, egin godu erronka bat, eta opari hau pasako duzu, lortzen moduzu, erronka da. Izango duzu ez, ez daki, bost, hamar minutu, eta sartu behar duzu ez, dakin izen bakana ez da eskola guztiko umeen artean. Bueno, parte hartu nahi duzuen umeen artean. Jarri izena zerren dagoetan. Hortik egun batzutela pasatu ginen, bueno, batu ginen ez da izen. Irunda daro eta marru. Orduan, gerozkan ganazta guztiak, batzuk egokitu genituen, umen txikiek parte hartu alizateko, abanko batzuk jarrita, ez da izen. Aurkeztu ziren bolondrez batzuk zenbaketa egiten joateko, beraien petotxoekin, kanestaren ondoan, tal, kronometro batzuekin, hasi ginen erronka, pasatu ziren 10 minutu, lortu zuten erronka, uar, eta super guai, eta lortu zuten baloia. Gero hortik etorri izan beste erronka bat, zergaitik ez egin beste eskola baten kontra. Bai, lehen aipatu duen, kanpamenduko kontu hori beste talde baten kontra egiteak beti, ez? Eta hemen ez dago, gaur, uste dut. Beste irakasle, gotputz eskuntzako irakasle bat izan zan, bat, gu bigarren zikloan soka salto egiten ari gara. Ea zeinek sartzen dituen ume gehien soka baten barruan, minutu bat daukago talde bakoitzak, eta egon bar dira banaka sartzen, lehenengoa, bigarrena, hirugarrena, ea zeinek sartzen dituen gehien. Ez dakiz zein egunetan geratzen gara bideo guztiak grabatu, eta ez dakiz zein egunetan, ez dakiz zein ordutan, bialduko diogu elkarri, ume gehien sartu duen taldearen bideo. Guratzen da? Bai. Nik behar du nion berari, berak niri ez, dira bat segin dagoelako, ez egin behar dikabroi. Bueno, kontua da. Hiru aste horietan, zer eskaitu zen izan gautik. Eman nien mei, ban ensaiatzeko entrenatzeko hiru aste edo. Hiru aste horietan sortu zen movida, super guapo bat, eskolan, ozera, txiki, zein handi, neska, zein mutil denak, soka saltoan, asako, atope, eta gero, ba, azkenean, kainera, erabasi genuen ez, pues, tope guai, ez? Horrek ikarri zuen izan zen, umeak hasi ziren guri eskatzen, ei, segatik ezin duen ikantolatu erronka bat, ei, hau idei hau daukagu, ei, ez dakiz, ez dakin hor. Eta hasi ginen modu apuret prekarioan eta, ez dakit, ez oso antolatuan, baina alzen einean, umei erronkak antolatzeko, erronkak, txapelketak, bai? Edo erakusketak edo olakoak antolatzeko aukera ematen, badago hor zinan bai, dokumentu bat, umei eman niena, azkenean, txapelketak antolatzeko bete beharrekoa. Bale, eskaera eta iragarki horria zen. Horrenbesteko eskaria zegoen ez. Azkenean, azpigituratxo bat sortu behar izan hau. Eskaera horri hau bete behar zuten, txapelketaren izena, arduradunak, boste osei pertsona zeintzuk ziren, egin beharrekoa txapelketan zein zen, eta gero bestelako datu batzuk. Noiz non, jarri genuen zer bat, egutegi bat, bueno, zelako, zera benetan, sortu ziren gauza oso txuloa. Deigarrienak, ba, irugarren mailako talde batek azkenean urte bukaeran sortu zuen ziba txapelketa bat, bueno, eta egin genuen korro gigante bat, berrunda ez dakiz bat ume hor, eta bakoitza bere ziba trukoak egiten. Egin genituen, talentu txapelketak, dantza txapelketak, bakoitzak bere erakusketa beba, txapelketarik gabe. Egin genituen, bueno, aurten urte hasieran egin zen, Battle Challenge hori. Bai, ume guztia zuten flipatuta horrekin, ba, bueno, ba, aprobetxatu umen indarra, umen movida hori, eta montatu benen eta ondo. Eta datorren urterako gure, takit, elgure etariko bata, hau berri sartu, eta umeek daukaten, ba, ez takit, indarra hori, indarra horiek aprobetxatu, eta gauza kantolatzen jarri. Hori hasi. Ikasle gero kurtza maileran, egindako lana eskertzeko, gutun bat, banatzen zaila, etxera ematen dutena, enda gutuna gero egiten dugu zero, eta gara eskertu zaila, parte hartu izana batik, egiten lan guztia batik, eta guztia. Honetaz aparte, jolaz ordu batean, antolatzen dugu meren dela txotxiki bat edo, batido batzuk erabaten dira, eta bizkotxo batzuk edo, eta kertzen gara, bukara eta segaren mailako, aurten egun da hogeik eta bo, ikasle edo izan dira Londresan, eta ba, errekro batean egotin gara hor, ba, meren dara txau hori egiten bat. Gara, egin duten lana eskertzeko. Horda nire, bukatzeko azkar,
ja, bukatzen da. Ikusiko dugu patioan, bizuariki. Jolaz orduan, bueno, ya bizuaki, minutu bateko konta izango da. Hemen dakago patioaren panoramika, ikusteko patioaren bat den, han horri ikusten duzu txintxanak edo. Ez da benetako patio, osea, ume askoz gehiago egoten da. Bai, hau batera benen egun bat, ba, justo lo triste zegoen, erdia egiten nahi zen eta hori, eta, bueno, aprovechatzen dena por bat, hori. Hor bukaren dode damon esparria txintxamena, hori aur eskuntzako ikeraritzen dute, horrelen eskuntzako ikeraritzen, baina baino txiko guztia, bai. Hor dakago kiroldegi estalia, erdia egiten duenako, eta erdia egiten erduenan balaiekin erabiltzen duen edo. Eta bat bat egin beste zatia. Gero horrein, hemen dago nun famatua. Hore da gure biltegia. Eta hori ikusten duzen bezala, ba, dode pinpon maia, torreztuta, egun bat eratzen dut urunak amintzatzen direnak. Beste alde batean, ba, kusak, ari, kasak daude. Eta hemen hartzen da, ba, gutxe gara, ba, prozesua, ez? Egun ateratzen dira, ni goizean goi faten etzen, ba, lana erresteko, matera bila horner, montatzen dituz zareak eta maia. Eta kusak ateratzen dira, ba, patio horrela. Hemen daukagu informazio guztia dagoen atea, hor jartzen dago, men zerrenda irbila beteka, asteroko, asteroartea aldatzen da papera, asteroko papera gelara eramaten diet aurreko ostegunean edo ostiralean, bere ia jakin dezaten astelena tokatzen zaiela, gogoratzeko. Arautegia dago atean detan, eta nola gordara diren materialak ere. Bere, kere, zerbait begiratu dut dut edo, ba, hori ikusteko. Bolondresak etortzen dira, peta jantzen dute, atera dutzen hartu dira kutsa guztia. Eta sariak ere, hori dira laguntzerak, titularen laguntzerak. Bona, ose, un pez beterik egoten da, hau da. Pimpo maiak, eta gero gune guztiak ikusiko ditu gore, ba, dago ziba gunea pizkatxo bat ortuaren ondoan eta atzekaldean dagoen lekutxo bat da, ziba, ba, denak dakago beldurra arrestutzak dira edo, ni hasi eran ziba kreatzen dituz, eta, bueno, egia da, ez dago lain, nengo, arazerik ez dago korterik, ez, vamos, ni flipatu eta beratzen. Ordan gero da baloi ingunea, ba, lehen epatatuko bi kanasta korteriak eta zu baloia jolaztekoa. Hemen jolazten dute behar zenetan, guztitak bada, edo irreztako ez bada, ba, frisbitin, ba, errubiko baloetikin, jautik eta gune edo ditoko dugu, eta ba, bintoneko erraketekin ba, lehenengo zikloko, bai. Jartzen ditu bere bintoneko zarea, hau guztia, esan behar dakat, claro, simulakro bat dela, aferritako bat dela, egiteko bizualki hobeto izateko. Zerotela, bosten ikan erekin ez zen ikusiko. Hortegi guztiak tapatzea izan. Hemen, ba, bosten ikunea, claro, nik ez nekien zei kalde zokaten mantien ez ere, ze, claro, nire nire gozik lan dugu eran nire amaten dut, ordan tiene iztapatu. Hemen da, bakau zaua hori gurpil hori, eta lehen eskuntzako gara izan duten txintzona. Barakaren lekua, txokoa. Gero, behar, ezte behar zabatago errubiko baloiarekin jolazteko. Frontoia, egun batzuetan eskupilotara jolazteko erabiltzen dena. Beste egun batzuetan eskupilotara jolazteko erabiltzen dena. Eta gero dago dianak edo guztai txokoa. Eta, gero, goma txokoa. Eta bine ere goten dira inbelkrozko edo eskularro edo guztaiez, zarkatzen ditzen dira. Eta hemen basokak eta zankoak ere dira. Eus, pinpon maiak erretzen dira, horzen erretzen maia handia bat, eta bere hien eskaera da, biletako maia handi bat jartzea, baina gara hori udaletzen ekin dira. Bi maia biek txekiek bi urte da euskatzen. Bai. Eta... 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 Eta...